Kaixo, Urtzi eta Josu gara, Bizibikeseko kideak. Gure proiektuaren bitartez, bizikleta zaharkituei bigarren bizitza bat ematen diegu. Berregokitu, elektrifikatu eta e-bike jasangarriak sortzen ditugu. Ni txirrindularia izan naiz beti, eta ikasi dut edozein ibilbide egiteko, taldean egiten baduzu divertigarriagoa eta errazagoa dela. Bizibikes mugikortasun jasangarriaren aldeko tailer bat da. Gure helburua kaleetan ibiltzen diren e-bike jasangarrienak sortzea da. Erabilitako bizikletei bigarren bizitza bat eman eta biziak sortzen ditugu. Lagunen artean sortutako proiektua izan da Bizibikes. Bakoitzaren gaitasun profesionalak eta zaletasuna batuta, abentura honetan sartu ginen. Bakoitzak bere kabuz garatzeko gai izango ginen proiektu batean murgildu gara taldean ekiteari esker. Batek ezagutza zabalak ditu mekanikan, beste batek bateria eta elektrifikazioan, eta hirugarrenak kudeaketan. Taldean ekiteak gure ahuleziak ezabatu eta indarrak biderkatzen ditu. Gure profila ikusita, bakoitzaren ardura nahiko argia dirudi. Batek mekaniko lana eta bestea kontuak eta salmentak. Baina egiaz ez da guztiz holan. Denok zikintzen gara eskuak konponketak egiten eta orain arte mekanikoa da saltzaile trebena. Taldean ekitea eta lan sozietate bat sortzea oso ideia ona izan da. Hasieratik oinarrizko arauak garbi eta ezarrita daude. Eta hortik aurrera kolektibitatearen aldeon guztiak aprobetxa ditzakezu. Talde indarra, malgutasuna eta erantzunkizun partekatua. Gure kaleak bizikleta elektriko berregokituz bete nahi dugu. Mugikortasun jasangarriagoa bultzatu nahi dugu eta hori lortzeko taldeko lana beharrezkoa dela pentsatzen dugu.